Jasotako opariak erakusteko gogo handiz ikusi ditugu neska mutilak eta zer ekarri dieten esateko irrikan. Abioi bat... Abioia eskuan daukasuna, ez? Bai. Erakutsi. Niri arropa batzuk. Eta gustatu zaizu? Bai. Eta zuri? Txitxilof bat. Eta hori da txakurtxua? Eskuartean duzun txakurra? Ze politia. Jolas bat eta bufanda hau. Play 3, bi jolasekin, liburu bat, kantzontzilo bat eta... Kantzontzilo politia? Bai. Niri egunkari sekretu bat. Ai, ze politia, Bai. Eta hori sorpresa izan da, edo? Ez espero nuen. Dizionario bat, boligrafo bat ezabatzen dena eta kuaderno bat. Eta gustora zaude, ekarritakoarekin? Bai, Eta erregeek bakarrik ekartzen dizute, edo olentzerok ere bai? orentzero ere bai. Errege magoek ekarritako jostailu ez gain, ezkerraldeko gurutze gorriak ere 1500 jostailu banatu ditu beharrik handiena duten familietako umeen artean.